Bakea Bizkaian esnatu gara, egun berezia gaurkoa. Antartikako espedizioa bukatzen da. Han sido 6 meses, pero tenemos la sensación de que han sido 6 años, ¿no? De todo lo vivido, de todo lo sentido. Y bueno, ahora pues emocionados de estar en casa ya otra vez, ¿no? Ingurumenaren eta batez ere itsasoaren garrantzia azpimarratu nahi dute egindako bidaiarekin. Ikasi dugu pilo bat hego hemisferioan bizitan bioaniztasunari buruz, ikasi dugu pilo bat nola biziren gure euskaldunak Atlantikoko beste aldean, eta bereziki ikasi duguna izan da elkar bizitza. Ontzi barruan eta portuetan geundenean elkar bizitza izan da gure ikaspenik importanteena. Momentu batzuk larriak izan diez, baina bueno, danon artean talelanean ondo paseo guz eta ondo afrontatu dugu, no? Harrera beroa egin diete guztiei. Oantxe bertan sentitu gauza asko, ez da, kilima batzuko latripan, onbeste jende ingurun ikusita, barkuk eta, bueno, guztua, oso guztua. Bizkaiko zubitik pasatu eta gero Getxon lehorreratu dira. Ilusioz beteta guztiak, orain ikusitakoa eta ikasitakoa gaztei erakutsiko diete. Atzean geratu dira hegoaldeko hemisferiora egindako espedizioaren 14.000 milak. Fueron días un poco complicados. 6 hilabete hauetan, Unai Basurkoren tripulatzaile izan diren 19 lagunek ez dute itsasontziaren barruan bizitakoa erraza ahaztuko. Esperientziaz beteta bueltatu dira etxera. Foka, itsasleoi eta baleen artean nabigatu dute. Baita glasiar eta izeber artean ere. Itsasoko biodibertsitatea esploratu dute eta behar beste material dakarte espedizioaren zutabetako bat martxan jartzeko. Inguru giroarekiko sensibilizazioa bultzatzeko hezkuntza proiektua. Azkenean denok pozik. Unai Basurkok amaitu du 3. espedizioa. Hurrengoan pentsatzen hasia da honen bestez.